Orain, taulak txertatuko ditugu eta kudeatu. Taulak oso ondo daude, datuak antolatzeko eta informazioa ordenaturik izateko. Egiteko txertatu jarriko dugu, sakatuko dugu eta taula. Eta hemen bertan, arrastratuz, aukeratuko dugu, hasiera batean, zenbat zutabe eta zenbat lerro izango duen gure taulak. Kasu honetan, 4 biderra. Sakatzen badugu, badaukagu taula. Hor bertan, lan egiteko, eta hasiko gara idazten. Zelda bakoitzean idatzean dugu, nahi ditugun datuak. Datu horiek, noski, eta formato aukerak erabiliz, aldatua ditugu tamaina, negrita jarri, letra mota eta barrekoak. Non errokatu, berdin, testuarekin egite ditugu gauza guztiak egin aldira baitare zeldatxoetan. Eta zelda bakoitzean desberdina noski. Baitare, ondo aldatu aldugu, hobetu ikusteko edo markatzeko. Horretarako hartuko dugu lerro bat eta potean sakatuz, aukeratuko dugu zein kolorez nahi dugun lerro hori, edo zeldatxo batzuk. Hemendik aurrera, eta eskuineko botoia sakaturik, agertzen da menu bat. Menu honetan baditugu gauza batzuk nahiko argi ulertzen direnak, betikoak, ebaki, kopiatu itxatxe eta bar. Txertatu errenkada goian, behan, edo zutabeak ezkerrean, zutabeak eskuinean. Behin eginda taula, baitare, noski, moldatu aldugu eta lerro gehiago gehitu edo zutabe gehiago. Horretarako aukera horiek erabiliko ditugu. Horrein ikusiko dugu ezabatzeko berdin hartzen badugu. Adibide zutabe bat, ezabatu zutabea edo ezabatu taula. Hor ditugu bi aukera horiek. Taula osoa ezabatu edo bakarrik aukeratu dugun zutabea. Beste aukera interesgarri bat da, bi zelda batu. Bi edo 3 zelda batu. Horretarako hartuko ditugu zeldak eta eskuineko botoiarekin bateratu gelazkak. Berdin egin aldugu, zutabe batean eta bateratu gelazka guztiak. Orain, bat bezala dira. Eta berriro, desegin nahi badugu, bereizi gelazkak, eta hemen berdin hartu, eta bereizi gelazkak. Tamaina, zeldatxoen tamaina. Bai, hemen bertan, taulan bertan, mugitzen badugu zaugua, bi geziak agertzen direnean, beti moldatu aldugu lerro bakoitzaren eta zutabe bakoitzaren tamaina. Behar bada, hobe egiteko eta hobeto kontrolatzeko zeldatxoen tamaina, egin alduguna da hartu zeldatxoak, taularen propietateak, eta hemen badaukagu neurriak zentimetroetan, zenbat zentimetrora nahi dugun zutabe bakoitzean eta errenkada bakoitzean. Horrela, ziurtatuko dugu guztiek izango dutela tamaina berdina. Eta hemen baitare, taularen ertxak aukeratu aldugu zein tamainatakoak izango diren. Hemen beste gauza batzuk daude, non lerrokatu eta bar, probatzeko dira. Baina batez ere, zutabearen eta errenkadaren tamaina. Baitare, hemen irudiak txertatu alditugu. Orduan bakarrik egin behar duguna da, lehen egin dugu moduan. Kokatu zeldatxo batean eta txertatu irudia. Kargatuko dugu ordenagailutik, hartuko dugu zegoen bat, eta hemen bai komeni da beti testu moduan ustea. Eta hor bertan baitare tamaina aldatu aldiogu, eta bertan baitare idatzi, eta hor bertan izan informazio osoa, irudia eta testua. Beraz, ikusten duzuenez, taulekin ondo antolatu aldugu informazioa, ez bakarrik idatziz, baizik eta baitare irudiak sartuz.